Hazin behako gara, gaur launpila dako. Guazen ba. Bai, hori, saltzen dut hemen. 5 ordu más o menos, más ordu baioko naiz. Hoxe, askal ordura baioko naizela, Venga! Zer modu naztia? Pastan naztia goi hauta izan, Lanpetukoa. Betiko moduan. Amaiur, kontuz, jauzi barik. Amaia, ez kendu jostailuan eskatillari. Beti egiten da igual, beti egiten da igual, Bueno, Arroa montanontzun, lehera zirela urtan puntu dela oinoko gorako, herrerako. Topea ibiliko da. Bai, justu ontxe fan da urbixaldeak horrek egin entrenateko eta, bai? Garrantzi gaur leire nerea eta kuadriakoa gelditxuta, faltzeko, zera ibilikoan. Bai, uste honetan ukien da baina, hileko erugarren osteguren, zapaizu ukien da baina da. Hori da. A bera, Maiur, kontuz, Zer, gantzauza ya? Buruzu, menendetia, txoixo, kaioa, venga. Bai, kaixo, atzalde hon esan. Bai, ezako bastuta, datorren asteako. Bai, zer dinon bezala. Itxo, inaz, itxo bat. Bai, pasa! Baina, zer? Hau be bai? Benetan? Nago, buruzu zeo zen? mantzanilla bat gaur tripak apur bat nahastuta dakot. Mantzanilla txuan duzedez. Ez dakit, uste dut, errela jotu hau eskutatik joan jakula.